Urte askotan Lekunberrin parroko izan duzen Don Jesusek, Don Jesus Jaimerenak esaten zuen urtero Aur Michelarien egunean halako kartel batzuk idatzita zituen. Guk hainbeste, beste batzuk hain gutxi. Eta pixkat hori ere eakutsen egin zuen. Guk hainbeste daukagu, guk denetik handaukagu. Ez zaigu deuse falta. Etxera iatu, frigorifikoa iriki, Coca-Cola bat, urotza, nahi dugute txokolatin. Nahi dugun gauza guzti ditugu, jostailuk, kotxek, berogailuk, denetik daukagu. Eskola joateko zea, dena. Eta oain eakutsiko izuet, nola bizi dien beste leku batzutan, asko zaze gauza gutxiagokin. Etxe askotan ez dakate frigorifikoik, ez dakate urik, ez dakate elektrizidadeik, ez dakate deuse. Eta pixkat hoi ikusiko dugu gaurkoan, eakutsi nahi dizuet, gogoan eukitzeko, estimatzeko daukaguna, eta beti akordatzeko ez daukatenetaz. Fíjate el cerro. Jende asko bizi da zerroetan, mendi magaletan dauden etxe txiki batzuk die, eta arontzagoaz. Ella sabe un poco. ¿Sabes quechua? Bueno, ahí puedes entregar un poco para mí. Sí, eso es. Iloera halakoa da. Hemen kostaldea Perun erdi basamortu da. Hemen ez du apenas euririk botatzen kostaldean. Gero menditan da selban da asko, baina kostaldean ez. Eta aruntzagoz. ¿Desde el COVID? Desde el COVID. Esa parte fue la que sacaron. Sí, aquí fue donde pasó aquello. Sí, sí, fue. Rótulo, todos. Hermano, han venido y lo han destrozado. Ok dira jende askoren etxeak, eta horre eukitzen ditu bidon batzuk, ok dira ureta eukitzeko. Hemen ere futbola. Hemen auzo honetan bizi dira 250 famili, oso modu pobrean ikuste, hoi dira etxeak, pertsona hauen etxeak, hemen kanpo futbola, eta hau mendi puntan dago. Jende nahiko pobrea da, gehienak kanpotik etorritakoak beste lekutatik, Peruko iparraldetik eta sierratik eta hola. Eta hemen, moja batzuk laguntzen diete hemengo jendeai, eta badago halako komedore bat, hemen jende pobreari eta ematen zaio, jaten ikusiko dugu, abertze gauzak dauden, gauza diferenteak, hauen ez pertsona dira, eta hemen ze balantze de las juntas, eta hemen liburutegi bat dago, irakurtzen eta ikasteko hemengo aurrek. Hala jartzen du, lo que Dios quiere darte es mejor que lo que tú quieres pedirle. Oso esaldi polita. Kontsejuak, obedecer a las hermanas y misas, no poner apodos, no decir malas palabras, levantar la mano para opinar. Eta orain hemen ere koronavirusa dauta, bienvenidos, elige tu saludo. Eta orain egiten diran bezala. Saludoa, muxua, baino bi alduz, besarka da, baino gehiagi ukitu gabe. Zeakin, jende askok ukabileakin egiten du saludoa, hankakin eta ukondoakin. Hemen ere, girontan ere, baino konstrukzioan, eraikuntzan pixkeka ari dire gauzak, iten eta mejoratzen. Soy Gabriela y estoy muy contenta. Gracias, Gabriela. Beitik gora jotzeko batzuk hartzen dituen motos taxi txiki horiek, beste batzuk badukate behikulon bat, baino gehienak oinez etorri behar dute. Eta badaude eskailera moduko batzuk, gero goraino aiatzen direnak. Darle gracias por cada día que tenemos.
hemengo denda bat. Hau da etxe bat, hemen familia bat bizi da. Eta hauxe da, Lima inguruko auzo eta herri askoren martxa normala, hauxe da. Hemengo restauranteak Chifan Casino, chaufa con pollo, chaufa con carne, aeropuerto con pollo, tallarín con pollo, gero saltado de pollo, lomo saltado, hemengo zeak. Hauxe da, beste eskolatxo bat hemen, auzoan dagoena. Hor, animalik, zepolikek. Peruko mapa, hau da Peru. Eta hemengo ohiturak eta. Betire orain eskola guztik itxita daude hemen, oraindik. Pandemia dela eta ez dira trebitzen oraindik irikitzeko urteta gehiago eskolari gabe, hemengo umek. Egiten due virtualki eta hola, baina gehienek ez du edukitzen inongo internetik edo oso konexio txarrak eta orduan nahiko lana eskolak segitzeko, hemen. Eta bideoa bukatzeko, atzean Ozeano Pazifikoa ikusten dela, elizatxo bat eakutsiko dizuet. Hemen gure herritan bezala, ez dezakegu esan, 13. mendeko, ez dakiz, 17. mendeko, oain hemengo elizatxo bat, nolakoak dien, nolako auzo pobretan elizek. Hauxe da, hemen auzo bateko parrokia. Ikusi, nolakoa den, hemen ikusten dira, zeak, oso eskasa, hemen euria botatzen dudarik eta dena bustitzen da, barrutik. Eta ari dira, beste bat, handigoa egiten kanpoan. Baina, dirurik ez omen dago. Eta orduan, oraindik oso, baitak badaude, baina oraindik asko falta da bukatu arte. Eta, hoxe da dena, besterik gabe, ongi izan.